Kaixo, bertzegun batez onkixin magazinera gaur hortzirala da, azaroaren 28 indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna oroitu, Haunditz plazatan, Iruñean bertan manifestazioak egonen direla, 8 aldera, 8etan, Iruñako kasuan, eta beraz, hitzordu importantea, garrantzitsua dugula gaurkoan. Horretatik haratago gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu hemen, magazinean lehenik eta behin, Agurne Gaubekarekin, egonen gara behatokiko eledunarekin. Izan ere, hemen Iruñerrian, udalak nirekin euskaraz kanpaina abiatu dute, hainbat euskal eragilek, udalek gurekin, herritarrekin euskaraz ze harreman duten eta harreman horiek euskaraz betetzen dituzten ikusteko ala ez. Hori guztia kontatuko dugu Agurnek eta bigarren elkarrizketan, elkarrizketa berezia izanen dugu Mikel Irujo enpresa eta ekonomia garapenerako kontseilariekin. Egonen gara, dakizunez, Siemens Gamesan nazioartean berregituraketa bat egoten ari da eta Sarrigureneko Siemens Gamesa enpresan kaleratzeak egoteko arriskua dagoenez, jende asko kezkatua dago. Guzti horretaz, solasteko aukera izango dugu Mikel Irujorekin. Asko gaitezen, betiko tukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Azaroaren 28 zen, 1878an Felipe Bigarrena Espainiakoak indioak gaizki tratatzen dituzten klerikoak zigortzeko ordena eman zion obispoei Madrilen. 1877an Alfred Nobel asmatzaile eta kimikari suediarrak dinamita patentatu zuen. Eta 1888ko azaroaren 28an Estatu Batuetan Atlantan lege lehorraren aldeko botua eman zuten eta 1886an jarri zuten martxan. 2016an Fidel Castro Kubako iraultzako buruzagilea eta Kubako agintari gorena hil zen. Eta horretaz gain oroitu indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna dela gaur. Asteburuan zer ote dago agenda kulturalean hemen Iruñerrian. Lehenik eta behin horma musika elektronikoari buruzko jardunaldien bigarren egunean, Iruñeko auditoriumera iritsiko da Kora Novoaren Twitch musikaren esparruan nola erabili izeneko tailerra. Baluarten 7etan izanen da. Eta katuen kontuak Joseba Sarrionandiaren eta Ines Osinagaren musika eta poesia emanaldia Binkulu etxean atxaldeko 8etan. Bertso afaria Sarai Robles eta Iker Gorosterrazu bertsolariekin, atxaldeko 8etan Uharteko berdintasun elkartean. Baita ere Ainarak filmaren estreinaldia Golem zinemetan, Nafarroko Pirinioetatik Maulera migratzen ziren emakumei buruzko film dokumentala da. Ane Etxegoien dugidari eta Juan San Martin eta Ritxi Lizarza zuzendari. Eta errandugu moduan 8etan Gazteluko enparantzan indarkeria matxistaren aurka justizia feminista lelopean manifestazioa. Larun batean, kantaldia Xendarineko aizpaketa beibideko Andere Xurien eskutik. Kondestable Jauregiko patioan doako sarrerarekin goizeko 12etan. Berriro ere, horma zikloaren amaierako jardunaldiari hasiera emateko, Nafarroko elektronika eta industria kulturalari buruzko mahai ingurua izanen da, Bortzetan Baluarten. Arte laborategiak familiartean tailerra Alexander Kalderren eskutik, Zibibox Jus Larrotxan ameketan. Eta Alaia Galtzagorria ipuin kontalaria mituen bidaiarekin egonen da Zibibox San Jorgeen 6:30. Baita ere, bademekum ikuskizuna Beriaingo kulturretxean 8etan. Eta azkenik bertso afaria Sarai Robles eta Joanes Ilarregi bertsolarien eskutik Sanduzelaiko Pabili Tabernan, gaueko 9:00 izanen da. Eta igandean Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen urtemuga dela eta pailazoak ospakizunetan ibiliko dira. Urteak bete abenturak bizi lelopean, Zizur Nagusiko kulturretxean 9etan emanaldia. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen Nafarroan organo eta trasplante emaileen kopuruak gora egin du. Iazko datuekin alderatuta, dohaintzak 5 gehiago izan dira, 46, eta trasplanteak 21 gehiago, 118 guztira. 40 pertsona inguru organo baten itxaron zerrendan daude Nafarroan. Estatuan 44 dohaintza zenbatu dira eutanasia egin ondoren. Argazkian Mikel Irujo kontseilaria ageri da eta izenburuan, trantsizio energetikoari aurre egiteko gakoak. Diario de Notiziaseko Iria Foroak alternatibak aztertu ditu.
Mikel Irujo sailburuak berriztagarrien eta autokontsumoaren aldeko apustua egin du. Berri gehiagotan, Siemens Gamesak Nafarroan jarraituko du, baina ez du bermatzen egungo enplegua. Eta Nafarroan IGG-ko inbertsioa 380 milioiko errekorera iritsi da. Diario de Navarran 56, emaile Nafarrek 118 trasplante egin dituzte azken urte honetan. 40 paziente trasplante baterako itxaron zerrendan daude. Argazkian Braulio Vázquezen hitzak, irteera bati beldurra, irteerak egon daitezke, esan du. Osasunaren kirol zuzendariak kanpoan interesa sortzen ari diren jokalariak daudela ziurtatu du. Berri gehiagotan, kongresuak sedizioa ezabatzeko lehen urratsa eman du, gobernuaren eta inbestidura bazkideen botoek zigorrak murrizteko tramitazioa onartu zuten. Eta Nafarroan 35.000 eurorainoko errenten kenkaria onartu da, eta etako biktima baten hitzak ere agertu dituzte. Atentatu bat da oihukatu nuen, eta gainerakoek bere mailei begira jarraitu zuten. Gara egunkarian, Poloniak kartzela mantenduko du Pablo González. Poloniako auzitegi batek Pablo Gonzálezen behin-behineko espetxealdia bertze 3 hilabetez luzatzea erabaki zuen atzo. Izan ere 9 hilabete daramatza kartzelean eta urtebete eginen du egoera irregular horretan. Epaileek ez zituzten erabakiaren arrazoiak azaldu. Argazkian sukaldari bat ageri da eta izenburuan, Edor Talamo eta bere hitzak. Zer da euskal gastronomia? Basurdea ere jango lukete ezta? Berri gehiagotan, azaroak 25, kalera indarkeria matxista guztien aurka. Eta EAJak beherapena berretsi eta babesten du garraioan. Berri egunkarian, uste nuen poliziaren jarrera ez zela epaitegian berrituko. Bai zera, hitz horiek adierazi dituzte. Bortxatu zutenean eta poliziei eta epaileen aurrean bizi izandakoa kontatu du emakume batek. Sentsazioa nuen ez idatela sinisten, ni epaitu nindutelarik. Eta Marine Turitzen kazetariaren hitzak ere jarri dituzte. Gizartearen arazo nagusia da, ulertzea sexu indarkeria interes publikoko gai bat dela. Argazkian emakume talde bat eta izenburuan ondo egindako lanaren saria. Lehenengo aldiz, emakumeak izan dira aurten Euskadi literatur saria jaso duten egile guztiak. Euskarazkoak Uxue Paolaza, Leire Bilbao, Maite Mutuberria, Irati Jimenez eta Koro Navarro izan dira. Berri gehiagotan, Zubieta inguruko arrautzetan dioxina kopurua laukoiztu da erraustegia ireki zutenetik. Eta azkenik Euskadiko 7 kirol federazioak jo duten nazioarteko erakundeen atea. Bukatzeko Euskal Herria Irratia. Ikusi ezkaba ikastetxeko saio berezia. Antsoaingo udalak antolaturiko Euskararen astearen karietara, gaur Metropoli Forala saioa ezkaba ikastetxe publikotik eginen dute Euskal Herria Irratian, 9:00-etatik 11:00 eta irrati zein bideo streaming bidez gozatu ahal izanen da. Bertze berri batean indarkeria matxistaren aurkako Iruñerriko deialdiak azaldu dituzte, eta azkeneko berri batean Amaia Zubieta mugimendu feministako kidearen hitzak. Zaila da onartzea, baina erasotzaileak gutarrak dira. Asteburuko eguraldia. Gaur zaparrada giroa. Ipar-mendebaldeko haizearekin zaparradak botako ditu eta tarteka gozo botako du, batez ere Kantauri isurialdean. Baleike, trumoi ekaitzak jotzea kostaldeko lekuren batean. Arratsaldean berriz euria Kantauri isurialdera mugatuz joango da eta gaualderako zonalde horretan ere atertzera eginen du. Barnealdetik hasita hodeitza arinduz joanen da. Mendebal, ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, barnealdean enbaraztu apur bat eginen du eta bertan giroa nahiko hotza izanen da. Temperaturak berdintsu jarraituko du, zenbait lekutan minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Bihar, ateri eta nahiko giro argia, egun sentiko behe-lainoen ostean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak pasean ibiliko dira, baina giroa nahiko argia izango da. Hego ukituko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek gora egingo dute. Kostaldean maila epelera iritsiko dira eta barnealdean giroa freskoagoa izango da. Temperatura minimoak berriz jaitsi egingo dira eta litekeena da Araba eta Nafarroko hainbat txokotan zeropeko balioak izatea. Eta igandean giro lasaia eta ateri eta arratsaldean zehar egoera aldatuz joanen da. Hego ukituko haizearekin erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko badira ere, giroa atsegina izanen da eta Kantauri isurialdean balio epeletara iritsiko dira temperatura maksimoak.
Hala baina, atxaldean, mendebaldetik iritsiko den fronte batekin giroa kaskartuz joango da. Kostaldean haizea mendebaldera aldatuko da eta hodei geruza lodituz joango da eta euritara joko du, batez ere kantauri isurialdean eta mendebaldean. Bueno, aspaldi da, ez ginela euskeraz solasean eta xaloan ezin gara euskera solastu gabe ibili eta Iruña herrian ezin dira euskera sustatu gabe egon eta hain zuzen ere baditugu berriak horren inguruan izan ere, udalak nirekin kanpaina abiatu dute Iruña herriko hainbat elkartek, euskara gintzan ibiltzen diren hainbat elkartek haien artean hain zuzen ere, hizkuntza eskubideen behatokia ere ibili da eta bere eleduna den Agurne Gaubekarekin gaude gaurkoan guzi horretaz pixkat gehiago solasteko. Atxaldeon, Agurne? Bai, atxaldeon. Mil esker etortzeagatik. Bueno, erraten duzue nolabait ere Iruñeko udalak ez dituela bere betebeharrak betetzen, erranen dugu, euskarari dagokionez. Iruñeko udala derrigortuta dago guri herritarroi komunikazioa euskaraz egitera? Kontuan hartu behar dugu hizkuntza eskubideez ari garenean, hau da, hizkuntza eskubideak izango liratezke euskaraz bizitzeko eta euskaraz aritzeko eskubidea baditugula, denok dakigun bezala, batetik marko legala eta bestetik oinarrizko eskubidea izan beharko litzatekena, ez? Eta hor nik uste dut, jendea pixka bat nahazten dela. Iruñeko udalak badu betebeharra giza eskubideak, oinarrizko giza eskubidea den euskara erabili eta euskaraz bizitze hori errespetatu nahi badu, eduki beharko luke. Beste bat da, legez badu edo ez du. Eta hor pixka bat, egia da, 2019koa da azken euskararen ordenantza, eta hor erregulatzen dira pixka bat Iruñako udalak euskararekiko dituen betebeharrak. Gogoan hartu behar dugu 2019 baino aurrerago izan zen ordenantzan hainbat murrizketa egin zituela, eta egia da 2019ko ordenantza horretan betebehar horiek pixka bat lausotuak geratu zirela, eta ez dela lege aldetik Iruñeko udalak pixka bat, eremu mistoan askotan gertatzen den bezala, betebehar lauso batzuk badituela. Baina egia da, bestalde ere, ordenantza horretan ezartzen direnak ere askotan udalak ez dituela betetzen. Nolabait ere, legearen aldetik behintzat pixkat ambiguoa dagoela, ez da sobera argia zer egin beharko luken udalak? Bai, hori da. Badaude konpromiso batzuk, euskara sustatzeari begira, eta horrela, baina egia da gero, ezartzen direla ere, herritarrak baduela administrazioarekin, kasu honetan udalarekin, euskara erabiltzeko aukera, baina gero aukera hori bermatzerakoan, hor jada betebehar lausoagoak ezartzen dituela udalak, ez? Adibidez, nik badut udalera euskaraz harremantzeko edo eskubidea, adibidez, banoa udalera eta errolda agiri bat eskatu nahi dut, dena delakoa. Euskaraz egin dezaket prozesu hori, baina udalak ez dit bermatzen agian momentu horretan langile euskaldunak ez daudelako, edo ordu zehatz baten nahi badut ezingo dut euskaraz, beste ordu bat hartu beharko dut, hortaz ari naiz, bete beharrez ari naizenean, ez? Galdetuko dizut hortaz, ze gauzetan ikusten duzue udalak pixkat alboratzen duela, zokoratzen duela euskara, edo ez diola behintzat gaztelerari ematen dion presentzia berdina ematen, ezagit adibide batzuk jartzen aldituzun? Bai, argi eta garbi, adibidez, ekitaldi publikoetan, adierazpen publikoak egiten dituztenean udal ordezkariek, euskara, kasu askotan, agurrean sartzen dute,
Bestalde, agian... Kaixo erraten dute. Hori da, prentzara adierazpenak egiten dituztenean, askotan kazetariek. Eta norbaitek kaixo ulertzen ez badu, Agurne? Zer egiten dugu? Horrekin, ja. Egia esan, pixka bat desesperazioa ere bada, ez? Baina, bueno, zuek kazetariak ere pasatzen da, ez? Iruñeko udalak prentza aurreko bat ematen du, eta gaztelania hutzean egiten du dena, eta batean kazetari batek galdera bat euskaraz egiten du, edo esaten du, euskarazko prentza nahi duela, eta beti edo beranduago ematen zaio, edo galdera horri esaten zaio ezin zaiola euskaraz erantzun, horrelakoak. Gero bestalde ere, aipatuko nituzke, adibidez, iragarkiak. 2019ko ordenantza hortan bertan agertzen da Iruñeko udalak iragarki publikoak ez dituela proportzio berdinean eginen euskaraz eta gaztelaniaz. Hau da, ez dut gogoratzen oso ongi ze proportzio den, zehatz, baino imaginatu karteldegia jarri behar dela, eta nik uste dut horre herritarrak ere fija daitezkela, argi eta garbi, agian 5 karteletik bat bakarra da euskarazkoa. Edo publizitatea jartzen duenean, eta hor badira, horregatik esan nuen, ordenantza hori desente murriztua dagoela. Pentsatzen ari nintzen leheno honen inguruan, eta ez dakit, zalantza bat argitzarren. Adibidez, autobus gidariek euskeraz egin beharko lukete? Ez dute bete beharrik euskaraz erantzuteko. Egia da, herritarrak eskubidea izan dezakela euskaraz jarduteko, baina langile publikoiek ez dute bete beharrik euskaraz erantzuteko. Eta hor dago koska, guk beti izaten dugu hizkuntza erabiltzeko eskubidea aldebikoa izan behar dela. Hau da, nik euskaraz egite hori ez dut erosotasunez egingo eta askatasunez egingo, aurrean duenak ez badit bermatzen, behintzat ulertuko duela edo ez badit eskatuko gaztelaniara pasatzeko, kasu honetan. Eta hori da, Iruñeko autobusen kasuan edo bestelako hainbat eta hainbat zerbitzutan gertatzen zaiguna. Gero gainera herritar askok esaten digute ez, gainera askotan erantzun txarrak ere jasotzen dituztela, eta, bueno, badirudi ere, askotan euskaraz jardutea, hor dugu ez, euskaraldiko txaparekin goaz, da, ni adibidez, hau bizi naiz, eta aurrekoan pasatu zitzaidan ez, udaleko zerbitzu batera joan behar nuen, eta aurrean nuenak iruditu zitzaion, pixka bat, bere lana oztopatzen ari nintzaiola, edo horrelako zerbait, ez? Aurrean dugunak ere, zen nolako jarrerak izaten dituen. Zuek erraten duzue, gainera, Agurne, hau ez dela soilik euskara alboratzea edo euskararekiko egiten alden mespretxu bat, baizik eta pertsonai ere egiten zaila azkenean, ez, mespretxu hori? Bai, hori da, lehen aipatu dugu, ez, adibidez, 5 iragarkitik bakarra jartzea euskararena. Zergatik izan behar da 5 iragarkitik bakarra euskaraz, udalaren argudioen artean zegoen euskaldunak gutxiago zaretelako. Hau da, eskubideak bermatzen dira kasu honetan hiztun kopuruaren arabera. Imaginatu dezagun kartel hori LGTBI kolektiboaren kanpaina bat dela. Zer egingo luke udalak, zenbat pertsona dauden kolektibo horrekikoak eta kartelak horren arabera jarri, kartel kopurua. Hortaz ari gara, ez? Euskaldunak gutxiago edo gehiago izatearren ez ditugula eskubide gutxiago. Eta gero, bestalde ere, Iruñeko udala da, hau da, Nafarroako hiriburua da. Eta kontuan hartu behar dugu, legez bermatuta, eskubide horiek bermatuta dituzten eremu euskalduneko herritarrek ere jasotzen dituztela zerbitzu batzuk, Iruñean. Orduan, ari garenean Iruñeko udalak kanpora begira bere hizkuntza hautua egiten duenean, zer adierazten duen eta nola adierazten duen, horren garrantziaz ere ari gara. Euskarari, pizka bat, espazioa eman behar zaiola udalean ere. Baina zuzen ere, kezka horrekin abiatu duzue udalak nirekin euskaraz, kanpaina hori, eta kanpaina horretan, gaizki ulertu ez badut Agurne, bilatzen dituzue, herritarrek izan dituzten esperientziak, beren euskarazko eskubide urraketak, nola baitere, biltzea, hoixen da zuen xedea.
Nolakoak izaten aldire eskubide urraketa hauek? Aipatu dituzu batzuk, ez dakit beste adibideren bat, edo zuk bizitu izan duzun kasuren bat? Bai, ohikoena izaten da, pertsona askok esaten digute, udaleko telefonoetara deitzen dutenean, orain kasu batzutan telefono zentralak direnean bermatzen dute, baino esaten dizute edo itxaron behar duzula askotan, edo beranduago deitzeko, edo hurrengo egunean deitzeko. Hori ez da euskaraz lasai, eroso eta eskubidea bermatua izatea. Adibidez, horiek. Beste batzutan, presentzialki departamentu askotara joatean ere, ezin izaten da euskaraz egin. Beste batzutan, herritarrak udalari adieraziarren dokumentu guztiak euskaraz jaso nahi dituela, hala ere gaztelaniaz heltzen dira. Kotxeko izunak, udalak tramitatzen dituen bestelako edozein dokumentu. Euskaraz eskatu daitezke, baina askotan gaztelaniaz heltzen zaizkigu. Bestalde, adibidez, kultura eskaintza duguna. Aurrekoan, herritar batek bidaltzen zigun ere, eta Iruñeko udalaren kultura eskaintza, hileroko kultura eskaintza aritzen da herritar hau begiratzen, eta pixka bat kontabilizatu genuen 185 edo hilabete batzutan 188 arte gaztelaniaz dela. Eta 105 edo 102 hortan gehien bat haur txikientzat bideratutako eskaintza da, baina beste guztia gaztelaniaz izaten da. Ematen dira kasuak ere, ikastaro bat adibidez euskaraz programatua izan arren, bukatzea gaztelaniaz egiten, azkenean jende bate, pertsona batek eskatu duelako, berak ez dakiela eta ordutegi horretan egin nahi duela ikastaroa. Horrelakoak ere gertatzen dira. Eta hainbat, gero aipatu dugu udalak gabonetako ekitaldiak eta horrelakoak antolatzen dituenean ere, hizkuntza erabileran, eskatzen dieguna herritarrei da, guzti horretan fijatzeko, beraien egunerokotasunean udalarekin dituzten harreman guztietan fijatzeko karteldegiarena, kartel kopurua, kaletik ikusten dituztenak, bestelakoak, eta guzti horiek guri helarazteko. Nola helarazi behar dituzte gure? Baditugu bide ezberdinak. Jarri dugu e-mail edo helbide elektroniko bat, telefonoa @beatokia.eus helbide elektronikoa. Gero badugu ere telefono mugikor bidez, WhatsAppez helarazi ditzakete herritarrek horrelakoak, 623-363-811 telefonora, telefono finko bat ere badugu, eta bestela ere, sare sozialetatik ere, Iruñeko euskalgintza edo Beatokiaren bidez, udalak nirekin euskaraz traola erabiliaz ere jasotzen ari gara, ez? Eta zer da zehazki bidali behar dena? Ez dakit, ahotsez edo hitzez bildu behar da kasu bat, argazkiak bidali behar dira? Bai, adibidez egin dezakezu norbaitek WhatsAppez nahi badu eta jaso du udaleko gutun bat gaztelaniaz, argazki bat atera eta guri bidali aldiogu. Edo joan dela udaleko departamentu batera eta ez dutela euskaraz hartatu, hori pixka bat kontatzen digute, e-mail baten bidez edo WhatsAppez, edo telefono finkoaren bidez, zer gertatu zaion, pixka bat datuekin ez, gaur joan naiz, 11 kaldera eta ogasun departamentuan hartatu naute eta ezin izan dut euskaraz egin eta horrelakoak, ez? Eta guzti hau, okerrezpanago, urtarrilaren 31 arte, ez? Bai, hori da. Azaroaren 21ean hasi genuen, iragarri genuen kanpaina eta hor hasi genuen kanpaina, eta urtarrilaren 31 arte jasoko ditugu. Baina horrek ez du esan nahi, epealdi honetan gertatzen direnak bakarrik jaso alditugula. Hau da, norbaitek, kotxeko, zergaren gutuna, urtarrilekoa, 2022ko urtarrilekoa izango balu, hori ere bidali aldigu, azken urteko kasuak jasoko genituzke. Azken urteko kasuak. Eta gure ez dizut galdetu, gero guzti honekin zer egingo duzu? Bai, gure asmoa bada, udalak esaten du ordenantza hori nahikoa dela, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko, eta euskaraz jardun nahi duenari udalak horretarako espazioa jartzen diola.
Orduan pixka bat hori nahi dugu jaso, ez? Benetan ez dela hori horrela, eta askotan ere, eta hori hainbat herritarrek aipatzen digute, saiatu izan direla noizbait euskaraz jarduten udalarekin, eta lortu ez badute, hurrengoetan jada gaztelaniaz egiten dutela, ez? Orduan gure asmoa bada ere hizkuntza ohitura horiek aldatzea. Eta jendeak ikustea benetan askotan gaztelaniaz egiten duela, ez gaztelaniaz egin nahiko lukelako, baizik eta badakielako udalak ez diola bermatuko eskubide hori eta gaztelaniara pasatzen dela. Eta momentu inkomodo bat ere azkenean, ez? Ekibiteko, erraten duzpain garreixena, ziurtatzen dut gazteleraz, eta listo horrekin. Orduan gure asmoa da guzti hori jasotzea eta kasu honetan alkatetzari bilera bat eskatzea gai honen inguruan. Eta gero nola ez, hizkuntza eskubideen behatokitik ere garrantzitsua iruditzen zaigu, kasu honetan Iruñeko udalarekin jarri dugu kanpaina hau, baina gustatuko litzaiguke Euskal Herriko beste hiriburu batzuetara ere ariketa hau zabaltzea. Ze egia da, Iruñaz asko aritzen garela, baina Euskal Herriko beste hiriburuetan ere antzeko gauza gertatzen direla. Orduan hori ere jasota utzi nahiko dugu. Iruñ herria laborategi, beraz, egingo dugu. Nor dago honen atzean, behatokia, noski baietz, Iruñ herriko bertze ekintzaile euskaltzaleak ere bai? Bai hori da, Iruñeko euskalgintzatik sortutako ekimen bat da berez, eta Iruñeko euskalgintzan hainbat kolektibok osatzen dute, hor daude sindikatuak, hor daude AEK eta IKA, Sortzen, Karrikiri, Zaldiko, administrazioan euskaraz taldea, hau da, badira Iruñ herrian bai eragile sozial eta euskalgintzan aritzen diren kolektibo ezberdinak. Beraz, ariketa interesgarria hau egiteko, begiratu, zuen egunerokoan, gainera horretarako ere balioko du, segurazki ere ikusteko eta azaleratzeko zenbat harremanetan ditugun euskararen gabezia guzti horiek. Beraz, ariketa bat guretzat eta ariketa bat ere udalari begira, erraten genuen bezala, hau guztia bildu, begiratu zuen kasu horiek, iragarkietan, tramiteetan, mila kontutan, eta bidali hemen ekimen honen sortzaile hauei, udalak nirekin kanpainari, hori bilatzen alko duzu sareetan eta hainbat tokitan informazioa, eta gurnek eta bertzelako jende guztiek eramango dute gero hori udalera, eta hortzen pauso bat gehiago, agurne azkeneko galdera bat, irulegirena. Konten, hemen Iruñ herrian, zuek hemen aritzen zarete lanean, ez dakit ez, Aranguren hemen 10 minutotara, arro egoteko zerbait edo, ez? Oso arro, benetan, badelako ez, hauspo bat gehiago esate aldera, badela berezko hizkuntza hemen, eta badela hemengo hizkuntza, ez dela arrotza. Berezko hizkuntza hemen Iruñ herrian, euskara, guk ere hemen egiten dugu gure ekarpena, hemendik, eta erran dugun bezala, udalak nirekin kanpaina hori abiatu dute. Mila esker honditza, Gurne. Zuei. Itzagun Iruñ herriko udaletako albisteak. Atarrabian, 2022ko Bestajira 27 argazki lehiaketa ospatu da. Deialdi honetan 27 argazki aurkeztu dira kolore modalitatean eta Romeroaren loraldia argazkiak irabazi du. Eta 23 argazki zuri beltzeko modalitatean aurkeztu dira non infinito argazkiak irabazi duen. Baita ere, Atarrabian azaroaren 28 emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela, eta urtero bezala Atarrabiako udalak manifestazio bat deitu du. 6etan udal plazan manifestazioa Alizia Aristegiren monolitora arte, 7etan zutabea Atarrabiako udaletxeko plazatik Uarte Burlata eta Mendillorrirekiko batera Iruñeko deialdira oinez igotzeko, eta 8etan manifestazioa Gazteluko plazatik, antolatzailea indarkeria matxistaren aurkako emakumeen plataforma. Eta Iruñak mugikortasun iraunkorrean egindako aurrerapenak erakutsi ditu Naitekek bultzatutako jardunaldi batzuetan. Fermin Alonso zinegotziak bidegorrien kaleak oinezkoentzako bihurtzearen eta mugikortasun elektrikoaren inguruko udal jarduerak nabarmendu ditu.
Baita ere, Koldo Sebastián del Cerroren ehun artelan baino gehiagok osatzen dute kondestablen ikusgai dagoen konfluentziaz atzera begirako erakusketa. Erakusketaren inguruan 16 artistekin solasaldi ziklo bat programatu da, sormenezko alderdi eta kontzeptuei buruz. Eta udalak eta Klub Atletiko Osasunak Gabonetako erosketak herriko merkataritzan egiteko gonbitea luzatu diete herritarrei, Regala Pamplona kanpainaren edizio berri batean. 400 establezimendu baino gehiago batu dira Next Generation EU funts Europarren bidez finantzatutako merkataritzari laguntzeko kanpaina honetara. Eta azkenik, Iruñeko udalak hiria pilota erreferente nazional eta internazional bihurtzearen aldeko apustua egin du. Helburua da kirol eta kultura aktibo hori sustatzea, inbertsioen eta turismoaren sortzaile gisa. Lehen erran dugun moduan, badire hilabete batzuk, hautsak harrotu zirela, hemen inguru hauetan Siemens Gamesak komunikatu zuen, zera horrengatik, eta haien planen barruan ikusi dute, berregituraketa bat egin behar dutela nazioartean eta Espainiako estatuan ere bai. Honek badu bere afekzioa, 475 lanpostu ikusten aldira, kolokan kalderatzeak egon daiteke, eta hemen Nafarroko sarrikurenen ere Siemens Gamesaren lokalizazio bat dagoenez, garrantzitsuenetako bat gainera, jendeak kezkatuta agertu da, nola ez. Guzti horretaz solasteko gaur plazer handiz, Mikel Irujo, Nafarroako enpresa eta ekonomia garapenerako kontseilariarekin egonen gara, guzti horretaz pixka solasteko, argi pixkat ateratzeko aldugun neurrian gai honetan. Atxaldeon, Mikel? Atxaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Atzo, zehazki, gainera, Siemens Gamesako kontseilari delegatua den Johan Eickholtekin elkartu zinen. Zer hitz egin zenuten? Bidai hau, gu joan zen irailan Hamburgon egon ginen, Hamburgon ospatzen zen Wind Europe azoka, da industria eolikoaren azokarik handiena Europan, eta justo kointziditu zen, aste horretan Siemens Gamesak iragartzen zuela bere plana, bere murrizte plana, enplegua zela eta. Zer esan genion Hamburgon eta zer errepekatu genuen atzo. Hamburgon esan genion, azteko eta behin etorri bertzela Nafarrora. Defendatuko genituela azkeneko lanpostura arte, eta hori esan genuen ze Nafarroak dauka pila bat Siemens Gamesa enpresari eskaintzeko, eta eskaintzen ari dio pila bat. Eta hori esaten dugunean da, ze adibidez hemen Alaitzen, hori bizitatu genuen atzo adibidez, zentro experimental bat dauka Siemens Gamesa, eta da mundu guztian daukan bakarra. Eta hemen, bere inbertsioa izan zuen bere egunean, eta orain ikusten ditugun horietako 4 errota, adibidez da, Gamesak probatzen ari dituen, edo testeatzen ari dituen errota berriak, ez? Eta hor dauka bere adibidez garatzeko departamentuarekin, dauka hori, zentro experimental bat ditzen dena. Munduan bakarra. Bestalde, Zangotzan badukagu palak testeatzeko laboretegi handi bat, gainera berri izan dena. Eta laborategi hori erabiltzen duen horietako bat Siemens Gamesa da. Hodena zerbitzuak dira, kobratzen dira baita ere, baina gu zerbitzu horiek eskaintzen ditugu hemen Nafarroan. Horietako 4 bakarrik daude Europa mailan, zen eta gu hemen daukagu Zangotzan. Bestalde, Nafarroak eskaintzen du zerbait hemen askotan, eta aipatzen dena, eta esaten du, baina harro egon bar garela. Kapazitatea, esan dute hemen, Siemens Gamesa enpresa dauka 1000 baino gehiago ingeniari eta teknologoen artean. Kapazitazio hori lortzea ez da bat ere erresa Europa mailan. De hecho, berak aitortu zigun, adibidez, Alemanian horrelako kopurua lortzea, langile kopurua, teknologoak eta ingeniero kopurua handia lortzea ezinezkoa izango zela gaur egun. Horrelako Siemens Gamesa horrelako enpresa baten dako. Beraz, hemen ditugu 2 unibertsitate, biak
sortzen dituzte urteoro ingenieroak eta teknologoak eta hor dago, eta kapazitate hori ez da hain normal Europa mailan, eta hori eskaintzen diogu baita horrelako enpresa bati. Eskaintzen diogu baita ere teknologia, oroitu behar dugu berriz ere hemen, adibidez, nazio mailan horrela hitzen da, Centro Nacional de Energías Renovables, hemen dago, Sarriguren, Siemens Gamesatik 80 metrotara, eta hori da teknologia aldetik referentzia mailan, estatu mailan zentroa, eta guk hemen daukagu, baita ere hemen Iruñan. Bestalde, eta bukatzeko, industria mailan. Proveedore zerbitzuetan dena eskaintzen dugu Nafarroan. Ingenieritza baita ere, bai aholkularitza, baita bere industria. Zen dut, hemen dorreen igogailuak egiten dituzten ekoizlek ditugu. Edo nazel, edo fundizio handiak egiten dituzten bete baditugu. Edo argindarra, edo ingenieritza elektrikoa, kadena de valor deitzen den guzti hori baita eskaintzen dugu. Beraz, gure ekosistema ikaragarri, erakargarria da horrelako enpresa baten dago, eta honek beste batek, adibidez, albo-alboan daukagu, beste erkidego batek ez dio horrela eskaintzen, Siemens Gamesari. Horregatik esaten genuen, defendatuko genukela eta horrela egiten eta iragartzen ari dugu azkeneko lanpostu arte. Hainbertzetan, azpimarratu zu hori ez, Nafarroan badagoela ekosistema aski interesgarri eta apropos bat, alako enpresentzat, eta garapen teknologikoentzako, berriztagarrientzako, eta bar. Beraz, galdera zuzena botako dizut. Lanpostuak galduko ditugu Nafarroan? Mistral programa horrekin iragarri dute mundu mailan 10% izango dela murrizketa lanpostuetan. 10% hori, zate dute, aplikatuko dutela gutxi gora bera orokorran, atzo iragartzen ziguten, barba ez da orokorra, baizik eta Alemania eta Dinamarka bereziki kopuru hori handitu aldela. Barba ez dute aplikatzen tabla rasa bat bezala. Dena den orain ari dira eta gu ari gara baita ere hizketan sindikatuekin, enplegu mahai hori sortu eta hor negoziatzen ari dute, eta negoziatzen ari dutena, eta horrela iragartzen dute, esplikatzen dute bat eta beste da, ez dela epe motzean izango, kaleratze hori, baizik eta izango dira 2 edo 3 urtetan, eta gainera ahalik eta alduten neurrian kaleratze voluntarioak intzentibatuko direla. Beraz, hor dago ikusteko nola. Bai, erantzun aldizu gauza bat, eta hor daude estadistikak. Siemens Gamesa Nafarroan 1.800 enplegu ditu, enpresa bezala handienetariko bat, Volkswagen, eta gero segun unibertsitatea pribatu eta Mondragon taldean nola zenbatzen dituzu, baina enplegu gehien sortzen edo daukaten enplegu zuzena, ematen duten 5 enpresen artean dago Nafarroan. Esan nahi dute orain dela 5 urte enplegu maila 1.300 zen. Azkeneko 5 urtetan Siemens Gamesa, eta hor dago Agoitz tartean, inkluso Agoitz zenbatzen bere kopuru, bere kontratazioak gora egin dute azkeneko urte hauetan. Guk espero duguna da hala mantentzea. Iragartzen dute hau, era berean badakigu urte honetan, soilik urte honetan ja, kasi 80 pertsona berri kontratatu dituztela. Paradosa dirudi ez, iragartze honeko 10% murrizpena eta gero 80 gehiago kontratatu, baina egoera horretan gaude. Orduan, zein da gure planteamentua? Hasteko eta behin, Siemens Gamesari esatea hemen Nafarroa berezia garela. Eskaintzen diogula enpresari pila bat, nahi duena. Eta hainbat gauza eskaintzen ditugun artean, gauza batzuk, bakarra gara mundu osoan hori eskaini ahal diena. Eta beraz hortik hasita. Eta bai noski elkarrizketa sakon bat eta beti hori proposatzen zaie, hortik hasita, Nafarroan gutxienez, inpaktu hori ahalik eta txikien ez, baizik eta 0 izatea. Hau guztia, abenduaren 10-12an jakingo dugu? Bai, laizter. Hori da enplegu maila eta hortik aterako dira baldintzak eta zer negoziatzen ari duten. Beraz, abenduaren 12an Madrilen eginen den bilera hori garrantzitsua, ez da Mikel bertan egongo zaren? Ez.
ez hori enpresa mailan izaten den bilera, eta hor printzipioz gobernu bezala ez gaude ez gara egon beharrik ez da ere. Esan bezala hori bai, iragarri behar dizut, hori uda baino lehen, sindikatu guztiekin bildu ginen, izan dugu elkarrizketa, nik uste dut sakon bat guztion artean. Hamburgora joan aurretik kontaktatu nituen denak, Hamburgotik buelta baita ere izan zen Jochen Eichholt zuzendari nagusionekin izan genuen lehenengo bilera baita ere bildu ginen sindikatuekin, gure aldetik esplikatzeko zertan gizuen, eta baita ere ez hori bakarrik, baiz eta koordinazio puntu bat izan ahal izateko, eta era berean enpresarekin gure kontaktua baita da oso estua. Beraz, hor da gure rola zein da, berriz ere errepikatzen dut, esplikatzea Nafarroa ez da berdina, Nafarroa berezia da, berezitasun horrek benetan oso onak eta oso erakargarriak egiten gaituztela enpresarekiko, eta hortik aurrera, noski enpleguaren defentsa irmoa egitea. Ez dakit, Mikel, hau zure kontua den ala ez, baina egia da, behintzat hori agertu da prentsan, hirugarren trimestre honetarako, Siemens Gamesak 1.200 milioi euroko galerak izan dituela. Eta orduan batek galdetuko du, aldago bertze alternatibarik galeratze horiek baino. Hor debatea asko sakonagoa da, eta da Europa mailan daukagun debate bat. Ekoizleak erroten edo ekoizleak oso gutxi dira Europa mailan. Baditugu Siemens Gamesa, Nordex, biak hemen Nafarroan ezarritak, badago beste bat, handiena Vestas, hori da Dinamarkan, eta General Electric dela Amerikarra, baina Europan mugitzen dela. Laurak galera ikaragarriekin daude. Laurak. Siemens Gamesak iragarritu, 1.200 milioi euroko galera horiek. Nordex lehenengo semestrean ez zituen ez da kontuak argitaratu, baina bai dakigu 200 milioitik gorako galerak izaten ari dituela. Vestas, 21 artea aguantatu zuna, 22an hasi da berriz ere, baita ere barkatu galerekin, eta General Electric galerak dira 1.000 milioikoak. Beraz, hor dago preokupazio ikaragarri handi bat Europa mailan, ze azteko debatea da, energia transizioa egin nahi dugu, baina egin nahi dugu gure industriarekin. Hau ja gertatu zen, plaka fotovoltaikoekin. Hemen hasi ginen, Europan hasi ginen plaka fotovoltaikoak ekoizten, eta orain badakigu hori orain dela 15 urte. Txinara eraman genuen produkzio guztia, eta orain Txinan egiten dira denak. Orduan, fotovoltaikoa etxeetan jartzen ditugunak, eta jarri behar ditugu, baina hor subentzionatzen ari dugu industria bat Txinan egiten dena. Ez dugu hori, modelo hori ez dugu errepikatu nahi industria eolikoarekin, ze hori da gainera gure indarra ez, Europa mailan. Orduan, hor aldatu behar dira hainbat gauza. Subastak nola egiten diren, asko penalizatzen ari du industriak, energia subastak nola egiten diren, eta gero Europan, bizi izan gara, pixka bat munduko erdigunea bagina bezala. Eta ez gara, hori aldatu da. Azkeneko 10 urtetan, ez da epe luze batean gertatu. Datu bat bakarrik, 2008an, Europak mundu mailako merkatuaren herena ginen. Gu ginen herena, mundu mailaren herena. Orain eguneko 18 gara bakarrik. Eta ondo egin dugu, 2008ko denera igo gara, baina eske Asiaren hazkundea ikaragarria da. Orduan, Asiak, zer gertatzen da, gu jarraitzen dugu oso merkatu liberal baten eredua bezala, hori funtzionatzen du munduaren herena zarenean. Munduaren ehuneko 18 zarenean ez hainbeste. Zer egin dute beste merkatuek Txina, adibidez, bere industria garatzeko, arantzel, barrerak deitu nahi duzuna, baina bere industria babestu zuen eta babesten du oraindik. Adibidez, kotxe bateko izteko han izan behar duzu fabrika, ezin duzu hemendik gara importatu, exportatu ez, besteak beste. Hori eskatzen dugu orain momentu honetan gure industriarekiko. Gaur egun askoz merkeago da, segun ze prozesuetan, Txinatik errotak eramaten dituzten hemen komponenteen artean, Txinatik ekartzea Europan ekoiztea baino. Horrekin egiten ari duguna era berean da gure industria hiltzea. Hor, Europako Batasunari hori isladatu genuen udan ministeritzari, uztailean egon ginen gure aldetik, eta izan aldugun influentzia daukagun Europan, baina egon ginen Europako batzordearekin,
eta bi puntu hauek isladatu genituen. Subasta mundua aldatu behar da erabat, eta bereziki gure industria babestu behar dugu, deklaratu behar dugu industria eolikoa Europan estrategikoa dela, eta hortik aurrera ja babestu. Hori hasteko. Bigarrena, zergatik mantentzen dira galera hauek, ze beste sektore batzuetan horrelako galerekin industriak desagertuko ziren, edo beste modu batean hitz egin beharko genuke elkarrizketa honetan. Deskarbonizazio planak direla eta Next Generation baitare laguntzen ari duena, eta hainbat REPowerEU, Fit for 55, Green Deal, Pakto Berde hori eta bar, estrategiako hori direla eta deskarbonizazio politika horretan muinean sartuta gaude. Beraz, besteak beste berriztagarri askoz gehiago jarri behar ditugu eta jarri behar dira Europan. Eta orduan, Mikel, nola da posible, ez? Kalerak egotea? No, kalerak egotea da, hori da paradosa. Inoiz baina lan gehiago izan behar duen sektore baten aurrean gaude, ziurrenik ekoizten dituzten errotak hemendiko 30 3 aldiz igoko dira, zen nahi dut, industria bezala ikaragarri, zer gertatzen ere esaten dizuna. Subastak prezioaren, energiaren prezioa, eta ez dut ez da lortu, penalizatzen ari du industria berriztagarriek, ze subastak egiten direnean modelu hori inventatu zen kontsumitzaileek ahalik eta prezio baxuena ordaintzeko. Baina orduan subastara jotzen dituzten distribuidoreek subasta bat da, beraz, prezio baxuak sortzen dituzte, baina ara berean nola guk administrazio bezala Europa mailan esaten dugu berriztagarri gehiago jarri behar direla, prezio hori ez da heltzen industriara. Orduan, distribuidore handiak egiten dutena da industria eoliko presionatzen, jaitsi prezioa zen. Ni negoziatut prezio honetan, nik ez dizu gehiago ordainduko. Eta paradosa horretan daude. Gaude horrentxe berden, subastak aldatu behar dira bai edo bai. Sistema txarra da gaur egon gure industriarentzat, eta bigarren esaten zuela, horre babestu behar dugu gure industria, ze egiten ari dugun orain asko da Europatik kanpo ekartzea. Hori besteak beste, hau dira baina behai paradosa ikaragarri baten aurrean gaude, eta inork ez dizu erantzuten zein den arrazoia. Nola da posible industria sektore bat, kriston hazkunde izan behar duen, sektore baten aurrean egotea eta eraberean operadore guztiak galeretan egotea. Pues, hor gaude. Izaten aldu ikusteko, Mikel, adibidez, komponenteak eta garestitu direla, hau da behar diren materialak, ezakit, burniak, bertzelako, taula periodikoko 1000 material, energia bera ez garestitu da, eta beraz, ekoizpen prozesua kaso garestitu da? Noski, esan dizut, bi hori subastak eta ez direla bakarrak, hori bai beste industria guztia bezala, jasatzen dutela bai energia, bai eto paradosa, baina energiaren prezioa baita afektatzen dipila, eta bereziki materia primak, hori bai. Eta orduan pasa dute, zer gertatzen da, industria honetan kontratuak negoziatzen dituzu aurretik. Zer nahi dute, behar bada, orain ekoizten ari dituzten kontratuak, krisi energetikoa, baino lehen, sinatutako kontratuen baldintzekin dago, eta orduan, ez dituzte prezioak indeksatu, esaten den bezala. Prezioen igoera ez dituzte indeksatu aurretik sinatutako kontratu horietan. Eta orain hori penalizatzen ari du pila bat industria, hori badakigu, hori pasako da. Orain espektatiba da bai energia eta bai materia primak pizkat lasaitasun bat emango digutela. Esaten zut orain gaur arratsaldean. Ez dakigu zer gertatuko den bihar. Ekonomiak demostratzen ari duguna da predikzioak egitea gaur egun zientzia fikzio bezala dela. Baina gaur egungo predikzioa da hori dena moteldukoela, hor baita industria berreskuratu ahal izango ditu prezio pixka bat normalagoak eta. Baina bai, afektazio ikaragarri handia da. Pentsazu adibidez, adibide bakar bat jartzeko, baina aluminio eta burdina eta pila bat daukate, errota baten komponenteen artean, nazel bat adibidez dena kanpotik ez, baina bai dauka burdina, aluminio eta hainbat komponente, eguneko 200 baino gehiago igo dira prezioak azkeneko urte honetan. Eta energiarenak, adibidez, uda honetan, prezio historikoak hartu zituen gasa, eta pentsazu burdina hori ekoizteko kriston olak behar dituzu, hori berotu behar duzu, 1500 gradotara.
pentsa zonlako energia behar duzun hori ekoizteko. Gaza heldu pasatu zituen 200 euroko prezioa adibidez, historikoa adibidez abuztuan, produkzio hori penalizatu zen pila bat industria bai. Ez dakit hau guztia Ukrainako gatazkatik datorren edo badiren bertze elementuak adibidez hor begirada ekonomia ekologikoaren begiradak erraten du, planeta finitua da, materialak agortzen joango dira eta beraz normala da momentu batean materia primo guztien prezio egotzea, baita ere energiarena eta beraz horrek eraman gaitzake momentu batean krisi egoera batera. Ez dakit Mikel begirada hori partekatzen duzun? Baita ere, eta hor gaude ekonomia zirkularra hor da erantzuna, eta hor sartu behar gara ideologikoki, baina baita ekonomiak bultzatzen ari gaituelako, eta baita Europako Batasunak araudi berri bat prestatzen ari duelako, eta 2025erako hau dena aldatu behar zaigu bai edo bai. Baina hori da erantzun bat, epe motzean erantzuna izan da Txina, berriz ere. Adibidez, altzairuan, ikusten badugu altzairuaren prezioa edo altzairua merkatua ikusten badugu, eta hori dena lasaitzen ari da pixka bat, baina lehenengo semestrean, adibidez, 2022ko lehenengo semestrean, Txinak, 21ean, Txina zen mundu mailan esportatzen zen bi herenen arduraduna edo. Esportatzen zuen mundu mailan altzen badu zenuen altzairu guztia, bi herenak esportatzen zituen Txinak. Honera, Amerikara, 2022an hasieran, moztu zituen eksportazio guztian eta hasi zen barne kontsumoa egiten altzairu guztiarekin. Horregatik, altzairua prezioa igo zen, altzairurik ez zegolako. Eta hori erantzuna epe motzean aurten izan da Txina. Txina hasi zen material pila bat gordetzen edo barruan erabiltzen bere enpresendako, eta orduan mundu mailan krisi bat egon zen, material falta. Zerbait falta denean bakizu zer gertatzen den, prezioa igotzen da ikaragarri. Txina burdina bukatzen ari da, beraz? Baina bukatu baino, momentu honetan epe motzean esaten dizut, ez da bukatu baino, baizik eta hartu zuen, eskuratu zuen. Ez dut gehiago esportatuko, hartuko dut. Hori dena aldatzen ari da, orain ja Txina gainera industria mailan jasatzen ari du, haiek deitzen dute krisia, baina bere hazkundea jaitsi da pila bat, eta orduan ja hasi da pixkat berriz ere merkatua regularizatzen. Esportazioak ari dira handitzen eta bar. Baina epe motzean hori da aurten gertatu dena. Epe ertainan luzean, bai izanen dira, hainbat material eskasia hori badakigu. Horregatik, erantzuna Europa mailan da noski adibidez ekonomia zirkularra bultzatzea, eta hor bakizu ingeleraz, hor errepikatzen erre guztiak, berziklatzea, berrerabiltzea, euskaran izango ziren B, baina berziklatzea, berrerabiltzea, berdiseinatzea oso garrantzitsua, ber hori, eta hori, insisto, hori hasi dugu aurten berriz ere ekonomia zirkularren ingururekiko estrategiak bultzatzen, Nafarroko gobernu bezala, ze badakigu, eta hor adibide bat bakarrik izaten dizut, martxoan sartu zen Europako Parlamentuan pasaporte, nola ditzen da, diseinu pasaportea. Produktu guztiak izan beharko dute pasaporte bat. Eta pasaporte horretan, produktu guztiak, hainbat geratuko dira kanpoan, osasun arloan eta, baina produktu guztiak. Pasaporte horrek erakutsi behar izango du nola ekoiztua izan zen, zenbat energia gastatu den, nola berziklatu alden, zenolako berrerabilera izan duen, zenolako reparabilidadea izan alduen baita produktu horrek. Hori dena, egongo da, produktu bakoitzaren barruan. Hartzen badugu tazoi hau, izan beharko du pasaporte hori esplikatuz. Hau martxotik aitzinena? Bueno, martxoan sartu zen Europako Parlamentuan debatea. Ikusiko dugu, reglamentu hori noiz aprobatzen den, baina orokorrean horrelako debateak azten Europako 2 urteko debateak esaten dira. 2024an izanen ditugu Europako Parlamentuko hauteskundeak eta komisioak hor bukatzen du baita ere. Orokorrean pakete hauek bukatzen dira beti Europako legislatura bukatzen denean. Baina horrek esan nahi du 2024ako horrelako araudiak izanen ditugu ja mahai gainean, aprobatutak eta bete beharrekoak. Batzuk baditugu ja, adibidez, taxonomia reglamento bat adostu zen 2020an, hori martxan dago, eta adibidez hor dauka printzipio bat, momentuz aplikatzen dugula, baina motel, dela ezin izango zula inguruari minik egin. Hori da printzipio bat eta dago araudi batean. Zer esan nahi du horrek? Adibidez,
diru laguntza bat, inbertsio bat daukazu, enpresa bat bezala, inbertsio bat, zure milioi bat tasa egiteko ordez, 1.200 eta gainera enplegu gehiago sortu. Orain arte gure paradigma hori izan da, inbertsio bat, produkzio gehiago egiteko eta enplegu gehiago eta noski diru gehiago, etorkin gehiago, etekin gehiago. Orain ez, hori horrela da, baina diru laguntza publikoa jaso nahi baduzu, demostratu beharko didazu inbertsio horrek ez diola ingurugiroari min handiago egiten. Zer esan nahi dut horrekin? Inbertsio bat, baina makina berri horrek gutxiago kontsumito beharko du, eta gero B guzti horiek berziklatu ahal izate izango da gero, egiten duzun produktua ez da txarrago izango bestea egiten zenuen bezala, eta bar. Hori ja dago, hori bai ez dela, hori da 2008ko taxonomia reglamentoa diz. Baina horrelako araudia etortzen ari zaigu, eta etorriko zaigu pila bat, eta residuen munduan 2025etik hor sartzen da benetan indarrean direktiba, eta horri bai aldatuko digu dena. Europa mailan araudia etorriko da, besteak beste egin behar dugulako, bai, materia primak ez ditugu, guri industria indartu nahi dugu, eta hor, ekonomia zirkularra da oso debate polita, anitza eta sakona. Eta horregatik nahi dugu aurten hasi garaia Navarra zirkular programa horrekin, bereziki ikusten dugulako enpresek behar dutena hasteko eta behin informazioa dela. Eta horrekin hasiko gara, bulego bat sortuko dugu eta bat. Baina, ekonomia zirkularra gure geroa da. Alik geroa bakizu zer gertatzen den, hau da lasterketa bat. Enpresa bat lasterketa bat bezala. Ni 40 urte bete nituenean, nire krisia izan nuen, ez? 40ko krisia, zen nintzen korrika egiten, lasterketa beten aurrean prestatua egon behar zinen. Prestatu ez bazaude, ez dituzu 21 kilometro horiek bukatzen, ez? Enpresarekiko berdin da. Ekonomia zirkularra lasterketa bada, goazen ondo prestatuak egotera, eta hortik aurreria ikusiko dugu zenbat gauzak etortzen dira. Baina gure industria gutxienez preste egotea nahi dugu. Ezakit lasterketa horretan, Mikel, oztopo handi bat izango ote dugun orain, krisian sartzen ari gara, krisiaren aurrekariak dira, aipatzen genituen materia primen igoera hauek, Siemensen kasuak errepresentatzen alduena, ez? Krisi baten aurrekariak dira hau? Krisi edo modelu aldaketa baten aurrekariak dira. Azteko aldatu dena, esan dizudan bezala, ez dut errepikatuko, baina da Europaren indarra munduan. Hori aldatu da, eta aldatzen ari da urtetik urtera. Naiz eta gu hazkunde prozesu batean egon, ez du esan nahi gu beruntzi joala, beste batzuk askoz ere gehiago onditzen ari direlako. Hori azteko. Biztanle mailan, hau askotan esan dut, baina zerbait izan behar dugula oso irudikatzeko. Europan bizi garen jende guztia kopurua hartzea, mundu mailan 6 da bakarrik. Europan bizi gara, mundu guztian bizi diren 6 bakarrik, oso gutxi gara. Horregatik gure ekonomia oso sendoa da, baina mundu mailan gero eta pisu gutxiago. Pisu gutxiago dakozunean, indar gutxiago dakozu negoziatzeko. Hori gertatzen zaigu guzti hori, negoziaketan gutxiago zarenean eta garrantzia galtzen duzunean, denar. Paradigma hori aldatzen ari du, hori lehenengo gauza, eta bigarrena aldatzen ari dena da, bai, hazkunde horrek sortzen ari dena da jasangarritasuna, planeta mailan jasangarritasuna kolokan dagola. Hori hainbat ikerketa eta oso onak daude, baina adibidez, Txinan edo Asian bereziki ikusten ari dugun hazkundea mantentzen bada, azteko askoz ere biztanle gehiago direnez, beharko genituzke 3 planeta 2050erako munduan sortuko diren hondakinak gordetzeko. Esan nahi dut, Txina kopiatzen badu hemen Europan orain arte egin dugun eredua, planeta oso balio. Baina gure aztarna ere halako zerbait da, 2,6ekoa edo halako zerbait? Gure aztarna, emisioetan 1,10 gara. 1,10 emisioetan. Baina erran dute europarrek ez, denak biziko bazien europarrek bezala ere 2,6 planeta edo halako zerbait beharko ziren erran nahi dut kasu honetan Txinaren nahikoa antzekoa, ez? Bai, hori baita ere, baina hori egin behar duguna da aldatu. Eta
aldatu behar dugu bai ideologikoki, bai horrelake, baina aldatu behar dugu baitzatik hori ez dakigula, eta hori da Europako batasunaren erreflexioa, industria gero eta berdeagoa izan behar dela bai edo bai. Aldaketa hori, ahalik eta laizterren egiten badu, gure enpresak baita ere kompetitiboagoak izango dira. Baina, diskursoa da bai ideologikoa, baita ere, esatea, kalitatean, prezioan aspaldi ez dugu konpetitzen munduan, kalitatean ez da ere, Asiatik etortzen zaigun guztia, kalitate bezala, inkluso kotxeak ikusten ditugu kalitatea oso ona dela, inor baino berdeagoak izan behar gara, dakigulako mundua gero eta berdeagoa izan beharko dela. Trantsizioa da etorkizuneko hitza? Bai, trantsizioa da egin behar duguna orain, gure fabrika eta enpresa guztietan. Eta trantsizioa hori energetikoa argi daukagu, gero eta berriztagarri gehiago, gero eta efizientzia energetikoa gehiago. Hau ez da bakarrik energia gehiago ekoiztea, baizik eta gutxiago gastatzea. Eta efizientzia hor daukagun esparrua ikaragarri handia da. Eta enpresa mailan esan bezala, gauzak ekonomia zirkularren printzipio horiek hartuta, hortik lan egin behar dugu. Baina bai, trantsizioa, adibidez, automozioan argi eta garbi ikusten da, zein den. Ezin dugu konbustio motoreak ja daukate data bat, beraz, hemen gura postua Europa mailan elektrifikazioa izan da, hor baita hidrogenoa eta beste industria batzuk orain oso motel daude, baina bere erantzunak dituzte baita ere. Baina hori da egin behar duguna, trantsizio hor ikusten da argi eta garbi, ez? Nola egiten ari duguna. Eta gainera zaila egingo du, nire seme-alabi esaten diet. Zaila egingo zaizue zuei, zure seme-alabei esplikatzea diesel kotxe batean joaten zinetela. Eta adibidez, tutera jaistea eta igotzea, esatu tutera, segun berin zait, 100 kilometro joan, 100 etorri, 200 kilometro, pentsazazu zure kotxea oso efizientea dela, gastatuko dituzu bai edo bai 10 litro gasolina, sartu mailo honetan 10 litro gasolina eta piztu zua, hori da egiten duguna. Iruña tutera buelta egiten duzunean. Hori astokeri galanta bat, baina da, nola denok egiten dugun astokeri bada, normala egiten zaigu. Eta hori esaten diet nire seme-alabei, zaila egingo zaizue zuei esplikatzea zure seme-alabei horrela egiten zuela aitonak, ez, nire kasuan. Gure normalitatea nahiko harrigarria da, segurazki. Bai. Azkeneko galde bat, kontseilari jauna, trantsizionek ere eskatzen du kontsumoa jaistea? Horretan ez, kontsumo aldatzea izango zen erantzuna. Hori da, eta berriz ere jotzen dute ekonomia zirkularraren ildotik. Kontsumo aldatzea adibidez berrera biltzea esaten dudanean, gauzak berrera biltzen dituzunan ez esan nahi gordetzen dituzula baizik. Eta hor baita ekonomia berri bat sortzen duzu. Orduan, kontsumo gutxiago, zer nahi dut adibidez tramankulu bat, edo kotxe bat inkluso, behar bai lortu algenukela ez 10, 12, 15 urte oro aldatzea. Behar gorde aldugu kotxe hori 40 urte, baina era berea ekonomia berri bat sortzen duzu horren inguruan. Behar gure kontzeptua ez izan behar gauza bat aldatzea, botatzea eta berri bat erostea, baizik eta etxeekin egiten duguna. Etxean berritzen ditugu, ez? Hori kontzeptu hori da behar ekonomian islatu behar duguna. Orduan, erantzuan ez da gutxiago kontsumitzea berez, baizik eta kontsumau aldatzea. Beste paradigma batean. Ni, ekonomia zirkularra 2015an ezagutu nuen, eta bai ikusi nuen benetan erantzun pila bat ematen diola aurrean, bai edo bai, gizaki bezala ditugun erronkei. Bueno, ikusten duzu, azkenean Siemensetik nola aietu garen bertze kontu guzti hauetara, azkenean gertatzen ari zaiguna seguraski da, eta dozen urteetan gure ekonomia eta gure kontzepzioak orokorrean aldatu beharko direla, eta hemen Mikel Irujo, enpresa eta ekonomia garapenerako kontseilariak proposatzen zuen paradigma aldaketa bat, ekonomia zirkularraren bidetik. Mikel, gaurkoan hemen utziko dugu, ni esker honetz. Oso ondo eskerra asko zuei. Hauxen dena gaurko Zortziral honetan hemen gure magazinean, asteburu ona pasa eta astelehenean ikusiko gara. Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua.